Hau bai dela zirrara konpartitu bat, hau bai dela poza, hau bai dela emozioa, hau bai dela ilusioa. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Gora Donostia, gora Gipuzkoa, gora Euskal Herria! Eskerrik asko guztioi eta eskerrik asko zuen indarrarekin Iker Casanova eta Epa López de Arroyabe ekarri dituzuelako. Niretzako ezinbesteko bi pertsona eskuak luzatu eta seguro dakidana beti heltzeko prest egongo direla. Seguro betirako lagunak. Eta Iruñera ere begiratu nahi nuke, eta Laura Aznali Donostian bizi dugun poza hau helarazi nahi nioke. Bai, hemendik doakizu Laura, Baskonga doen maitasun guztia eta Nafarroatik jasoko dugu, Nafarroatik datozen indar eta datozen ilusio eta datozen esperantza guztiok eta egingo dugu, Nafarroan egingo duzue eta egingo dugu Euskal Herria. Zirrara konpartitua, zirrara konpartitua diote Xabi Solanok eta Ane Labakak, eta ezin hobeto definitzen dute hitzok azken 15 egun hauetan bizi izan duguna. Zirrara konpartitua, auzolan erraldoia, maitasunaren auzolana egin dugu, zuei guztioi esker egin dugu, Euskal Herria Bilduko milaka eta milaka gizon emakume guztioi esker egin dugun maitasun erraldoi hau, zirrara konpartitu hau. Herri honen iparraldetik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera egin dugun maitasunaren auzolana izan da hau. Tartetxo bat hartu nahi nuke. Familiari eskerrak emateko gurasoei, eskerrak emateko WhatsAppak bidali dizkidaten bost semeei, eskerrak emateko gaur ona etorri den nere bikoteari. Kontatu nahi dizuet kotxe baten barruan zenbat maitasun bildu daiteken eta zenbat jakintza bildu daiteken. Eta eskerrik asko Nereari, Pauli, Olaiari, Nekaneri eta Josuri. Eszelentzia izan zerate, herri honen etorkizuna zarete eta eszelentzia zarete. Eta niretzako betiko ezinbestekoak izango zarete bihotzez. Zinez, gu eta gure generazioa ez ginateke hemen egongo, zuek orain guri lekukoa hartzeko prest ez bageunde, eta zinez gu orain ez ginateke hemen egongo aurrekoak hemen ezpazeundekete eta bide hori urratu ezpazenute. Eskerrak emateko eguna da, gora zuek, gora Euskal Herria Bildu. Ez ginateke egongo diot, baina hemen gaude. Hemen gaude eta egoteko arrazoiak gero eta gehiago dira. Hemen gaude batzuek gu egonez gaitezen nahiko luketen arren, baina beharrezkoak gara. Hemen gaude ezinbestekoak geralako, hemen gaude Euskal Herria Bildu delako Gipuzkoako biharra idatziko duen indarra. Hemen gaude izan zirenengatik, baina batez ere hemen gaude zuengatik. Egunero begirada zabaltzen dizguzuenengatik, gazteengatik. Hemen gaude herri hobe bat utzi nahi dizuegulako eta ez genukeelako bide ederrau zuek gabe egin nahi. Gaur Lidek 18 urte bete ditu. Eta gaur goizean, Juan Karrek eta biok izan dugu aukera hainbat gazterekin pote bat hartzeko. Eta esan digute, bozkatuko digutela, bozkatuko dutela Euskal Herria Bildu. Gazteek esan digute, Euskal Herria Bildu dela beraien aukera. Eta guk esan diegu, ezinbestekoak zaizkigula, ezinbestekoak zarete. Nahiko lukete batzuk zuek etxean gelditzea datorren igandean. Baina ez da horrela izango, etzarete etxean geratuko, zuen hitza eman diguzue, kalera aterako zaretela esan diguzue, eta egingo duzuela, bozkatuko duzuela, planeta zaintzen duena, persona guztien desira eta askatasunak babestu eta aldarrikatzen dituena, fascistei atea izten diena, herri hau askatasunera eramango duena, bozkatuko duzuela Euskal Herria Bildu.
Eta hemen gaude bai, hemen gaude iritsi gera fotofinishera. Besarkatu gara, egin dugu, maitatu gara, egin dugu, entzun dugu, egin dugu, erantzun dugu, egin dugu, nekatu gara, egin dugu, jaiki gara, egin dugu Oñatin, egin dugu Hernanin, egin dugu Zumaian, egin dugu Azpeitin, egin dugu Orion, Bergaran, Usurbilen, Errenterian, egin dugu Gipuzkoan gobernatzen dugun 44 herrietan, egin dugu. Eta badakizu ezer, baigande honetan berriro egingo dugu, eta egingo dugu indar gehiagorekin, gehiago izango gara. Eta zertarako nahi dugu Euskal Herria Bildu gehiago? Ba, bizitzaren garestitzeari aurre egiteko, zerbitzu publikoak indartu eta nagusienen zaintzak duintzeko, langileen lan baldintzako hobetu eta prekarietatearekin amaitzeko, gure lurra zaintzeko eta urrengo belaunaldiei herri hobe bat uzteko. Finean jendearen bizitzak hobetu eta herrialde hau dagokion tokira eramateko. Euskal Herria Bildu gehiago behar dugu horretarako guztirako, eta behar dugu Iker gehiago, eta Eva gehiago, eta Juankar gehiago, eta Maria gehiago, eta Joseba gehiago, eta Laura gehiago, eta Rocío gehiago. Euskal Herria Bildu gehiago behar dugu. ¿Y por qué decimos que queremos ser más? Queremos ser más porque no nos podemos permitir el lujo de seguir como estamos, porque no nos podemos permitir el lujo de no cambiar las cosas que se pueden cambiar, porque queremos ganar un presente para hacer del futuro una posibilidad, una oportunidad. Yo quiero ser diputada general de Gipuzkoa para hacer de este territorio un lugar mejor, una tierra mejor, un territorio mejor, que cuide mejor a las personas, una Gipuzkoa con altura de miras, una Gipuzkoa que se gobierne a sí misma y que cuide de su gente, que cuide de su gente. Y estoy convencida de que lo podemos hacer, de que lo vamos a hacer. Este domingo os pido que confiéis en vosotras y que lo hagáis. Haced vuestra esta ilusión, esta oportunidad. Gipuzkoa lo merece y Euskal Herria lo va a necesitar, lo necesita. Orain emana geroko uolde, horrela jarraitzen du kantuak, eta horrela izango da. Gipuzkoak ibilbide luze baten 100 metroko lasterketa askoren lehena izan behar duelako. Gipuzkoa izango delako datorren Euskal Herriaren abanguardia, aldaketa eta transformazioen lidergoa hartzen duen lurraldea, eta orainari ekingo diona etorkizuna aukera bat izan dadin. Aukera dugu, eskura dugu. Gipuzkoako aldun nagusia izan nahi dut herrialde hobe bat egiteko. Irabazi nahi dugu begirada altxatzen duen Gipuzkoa, bere burua gobernatzen duena, bere jendea zaintzen duen Gipuzkoa. Taupada abertzalea, taupada ezkertiarra, taupada euskalduna, taupada feminista, maitasunez betetako taupada, maitasunez betetako taupada, maite dugulako Gipuzkoa, maite dugulako Euskal Herria. Eta gauza bat eskatzen dizuet, igande honetan konfiantza izan zazuez zeuen buruetan. Eskatzen dizuet, igande honetan egin dezazuen, egin itzazue ilusio hauek egi bilakatu daitezen, Gipuzkoak merezi duelako, Euskal Herriak merezi duelako. Eta beti esaten dizuedan bezala, gurea askatasuna delako, gora Donostia, gora Gipuzkoa, eta gora Euskal Herria askatuta!